Badakizu, Martin, azkenean grafika sozialan erakusketa programa bat dugu hemen fundazioan, Kristina Enea fundazioan. Orain dela urte bete proposatu gintziaten grafika sozial programa honen barruan ebai zerbait egin behar genuela, erakusketaren bat prestatu egin behar genuela. Beste hainbat ideieren artean, nola urten Glasgowen ospatuko den urrengo klimaren goi bilera horren aitzakia hartuta edo, horra zinen pentsatzen grafika sozialan eta COP horietan nola uztartu ditzakegun bi gai horiek, azkenean COP horietan sortzen dien mugimendu sozial horietatik sortzen den edo ekartzen diguten grafika guzti hori erakusketa batean biltzeko ideia sortu zen, ez? Eta, orduan segituan zugan pentsatu genuen, zu kontaktu asko dituzulako, jende asko ezagutze dezulako, kopetan mugitzen direnak, eta, azkenean aktivismo mundu horretan mugitzen den jendearekin ibiltzen zarelako. Eta, hortitek proposatu genizun erakusketa hau, ez? Eta hasieratik ez dakit, zu hasiera nola imaginatzen zenuen, nola... Esan behar da, grafika soziala hola esan da, ez? Eta hori agian gertatu zitzaigun hori zu kartela egin zenunean, ez? Grafika soziala hola nahiko nabarmena zela eta beste testua txikiago. Ez dakize punturaino jendeak dakin, zertan datzan edo. Eta hori ere jendearekin harremanean jartzen ginenean edo, hola, ez zuten argi ikusten, ez? Jendearentzako erakusketa bat egitea da tipikoa, ohizkoa, ez? Argazkiak, kartelak eta badago, ez? Orduan hori zen pixka bat, ez dakit erronka, baina bai... Gauza zaila egin zuen, ez? Bai, azaldu behar direla, eta bai. Eta gero, nire aldetik, nik esango nuke sorte handia izan dela, hau egin ahal izatea, zeren nire ustez, uste dut olakorik ez dela egin, eta lehen esaten genunez, hori da 1982tik, hola pixka Rioko gailurra eta hasi zela, joia dira ia 30 urte, orduan, gauza asko daude eta gauza asko sortu dira, egin dira, esan behar dugu mugimendu bezala dela oso anitza, baina oso sortzailea ere, eta orduan gauza asko daude erakusteko eta aldi berean oso zaila, zeren gauz guztiak dira oso efemeroak, ez? Bai, hori da. Ni nator ikasketak edo nator historiatik eta kulturon kudeak eta mundutik. Honekin hasi ginean, etzako bastante arrotza da, azkenian mugimendu sozialetan sortzen dien euskarri guzti hauek nola bildu eta guzti hori, baina behin gauza biltzen hasi ginean ikusi ostras, hau, hemengo material guztia, igual, etzaio hainbeste garrantzirik eman, esan duzun moduan hau izan daiteke proiektu zabalago baten hasiera, azkenean euskarri guzti hauek sortzen dutelako gizarte eta momentu konkretu baten islada, ez? Bai. Oin dela gutxi lagun bati esplikatzen nion nola kobasuloetan ebai pintadak agertzen direla, kobasuloetan ebai egite dituzte beraien pankartak, ez? Eta hor atzian esan nahi badago. Orduan hauekin berdina gertatzen da. Kobasulokoei, margoiei garrantzi bat ematen zaio, ondare hitza jartzen zaio baita ere, eta zergatik guzti honi ez, ez? Azkenean kartoi bada, oso material, kasu honetan kartoi bada, oso material xumea da, baina horren atzian mezu potente badago, gizarte baten islada dago, kezka batzuen islada daude, ez? Orduan ikuste hemen biltzen hasi garen, proiektu honetan biltzen hasi garen euskarri guzti hauetan, guzti hauei ondare hitza jartzea etzaile haundi gelditzen, ez? Ez. Ni hola, egin ditudan harremanen artean edo, bat da Pablo Bertinat dela Buenos Aireseko mugimendu soziala eta antolatu zuena eta berak esaten ziren, Martin, sentitzen dut, ez dauzka gauzak, baina aizu, ze importantea den egiten ari zaretena, zeren
hori da nolabait memoria sortzea edo, ez? Eta esaten genuna, nire ustez, mugimendu hau beste batzuk bezala, baina hola, naiz eta horren beste urte izan, naiz eta horren beste urte igaro, ez? Holakorik ez dauka, ez? Orduan, alde batetik egin deguna hemen, hau da azken emaitza, ez? Baina izan da ere guzti hori pixka bat aztertzea, zer dagon, zer egin den, eta hau ez da guztia ere, ez? Neri ez dakit, harritu zitzaidan adibidez, Kiotoko lehendabiziko goi bileran edo, Greenpeacekoek egin zuten hondakinekin edo, olako dinosaurio erraldoia petrolio hondakinekin, upelak eta hoiekin, ez? Olako dinosaurio erraldoia, ez? Salatzeko, ez? Ja Kiototik, mugimendua bazegon salatzen, baina hori adibidez hemen sartzeko edo lortzeko ez dago erarik, eta hori ez dago, ez? Hori ez dago gordeta, ez? Hori desegin egin zan gero, ez? Hori, dago argazkitxo bat, baina hori ere bilatzera joan behar zara, eta esan behar dugu ere, lehen aipatzen genuen zerbait, orain garai digitalean bizi garela, baina 1982, 1985 gauza horiek eta mugimenduak ez euskan edo gizarte sareak, eta hori guztia oso berria da. Gauza asko ez daude ez gordetak, baina ez da ere interneten. Joaten bazara bilatzera, ez dago. Momentuan sortu zen, momentuan desagertu egiten da, ez? Azkenean igual, azkeneko urte hauetan mundu digitalarekin euskarri beste mezu desberdinak sortzen dira, baina baita ere, zuk esan duzu moduan, jendearekin kontaktatzen hasi zarenean, jendeak ikusi du material guzti hori gordetzeko beharra badugula, ez? Azkenean memoria gordetzea da, eta etorri daitezken urte guztietan sortzen diren gauza guzti horiek gordetzea ere bai garrantzitsua dela, ez? Bai, edo behintzat hemen egin duguna, ez, olako historikoki edo, olako irudi memoria, irudi bilketa, ez? Eta orduan konturatzen zea, ez, nolako mugimendua den, eta mugimendua bezala hitz egiten dugunean, direla erakunde nahiko potenteak, baina gero olako manifestazioetan eta erakunde horiekin bat egiten duten jendea bat egiten duela ere, eta haien gauzak eramate. Osea, mugimendua da oso zabala eta oso anitza. Mugimenduak daude, mugimenduaren barruan, baina bai, dela ez daki, sormen handikoa, ez? Bai. Egi, erakusketenetik gustatzen zailan aspektu bat da handitzeko eta zabaltzeko aukera handia dagoela, ez? Hau lehendabiziko hazi baten modura ulertu dezakegu erakusketa hau, zemendik gutxira ja Glasgowen sortzen den material guzti horretan, ja badakigu lortu edo gorde nahiko dugula, ez? Orduan ja badago intentzio bat sortzen diren euskarri eta mezu guztiek gordetzeko intentzio hori badaukagu, orduan hau urtero zabaltze joaten baldin bada azkenean repositorio edo ondare bilduma potente bat sortu daiteke, ez? Bai, nire ustez aukera egotekotan orain harremanean jarri garen erakunde guzti horiekin, ez? Oso polita izango da, honen emaitza erakustea, ez? Eta haiek ere ikustea edo konturatzea hau zertan datzan, eta esatea, ze ondo honetaz alegin bat egin behar dugu gauzak biltzeko, gordetzeko, eta ez dakin nunbait zentralizatzen edo, baina, behintzat, eta gero hori, ez? Esaten genuna, hau da gauzak erakusteko era bat, baina gaur egun internetekin eta webguneak izan ditzakezu edo dena, ez? Eta hor dena urtez urte antolatu eta ze materialak, ze gauzak, eta agian gutxigo dagona da hor, batez ere beko solairuan edo, ez? Dago pixka bat edukin teorikoa edo, ez? Baina gero honekin batera, ez?
hori, zenbat komunikauak, zenbat gauzak argitaratu ziren, eta hori erakusketa baterako igual ez dela hain ikusgarria eta azkenean gaur egun erakusketa askorekin gertatzen dena ezin gara gelditu bakarrik irudi bat jartzearen asunto horrekin, baizik eta horren atzean daude euskarri digital batzuk eta hor informazioa zabaldu egin dezakezu, bideo moduan, testu moduan, argazia jarrita baita ere. Orduan nik uste proiektu honek badaukala hasierako mimbre horiek edo hasierako nukleo hori, gero gauzak zabaldu eta garatzen hasteko, eta zuk esan diozun moduan beste gizarte mugimendu horietan kontaktuan jartzen zarenean ikustezu jendeak konturatu egin dela gauza hauek badutela aukera bat, mezua zabaltzeko. Mezu hauek ezin direla gelditu egun eta momentu konkretu batean, baizik eta beraien mezua zabaldu daitekela denboran baita ere. Bai, aipatzen izuna bezala, Pablo honek, orain hau ikusita edo, bai, eta gero, hola, leku oso desberdinetan gertatu dira goibilera bakoitzak, eta hor bertako jendea inplikatu da, eta batzuk nahiko urrun daude, batzutan erreza da haiekin harremanen jartzea eta gauzak lortzea, baina hor daukaguna da Ego Afrikakoa, bestea Koreakoa, gauza asko daude eta polita izango litzateke, hemendik aurrera esan desuna, biltzen edo gauza... Eta oaintxen, okurritzen zaik gauza, zuk uste duzu igual norbaitek hartu bartzuela ondari guztia edo euskarri guztia biltzeko ardura hori edo nor izango litzateken igual egokiena o nola? Bueno, hori uste dut izango dela ez dakit, proposatzea, Adibidez, orain Glasgowerako badago klima justice action olako sareak eta daudela, eta haiek ikustea, eta behin hemen hasi dugula, ez dakit, baina gero burutzen zait, hor Laskaon eta badaude olako irudi kartel artxiboak, eta hola agian izango litzateke olako zerbait edo hoiei ere igual proposatzea, igual erakunde bakoitzak gorde dezala. Almena daukazue hauek gordetzeko edo, eta gero hori da bestea, hau egina dagola, baina hori da, eginda dago, material guzti hau jaso dugu, orain polita izango dena izango da, erakusketa hau beste lekutara eramatea, garatzea, zabaltzea, azkenean... Hori da. Hemen Kristinanean momentu batean itxi egingo dugu, desmontatu inbarko dugu, eta gero gaiak asko ematen du, abenduan itxiko dugu, eta hau momenturen batean itxi behar dugunez, gerora garatzeko aukera hori errestu inbarko genuke, Bai. Nire ustez hori behin jendea eta pixka bat zabaltzen hasten garela eta jendea etortzen eta ikusten dutela nolakoa den, hori sortuko da. Nik aprobetxatu nahi dut zuri eskerra emateko pertsonalki ere bai, izugarrizko lan egin dezu hau dana bilatzen. Nik zuei zeren hau egitea izan da... Gogorra izan da, eta... Azkenean, zuk badituzu atzetik, zure historia baduzu, zure aktivista mundua baduzu, orduan zuk zenuen nondik hasi niretzako gai gutxi grabera arrotza egiten zaitez, baina hemendik oso mundu zabala irekitzen da aurretik, izan ere, esan duguna, erakusketa behin bukatu, hemen Kristinanean behin bukatzen danean, badaukagu gizarte mugimendu horiek badute ezagupen bat edo badakite sortzen den guzti honik garrantzi bat ematen zaiola, badaukala bere momentuan, bere lekuan, bai Tokion dala, bai Seulen dala, bai Kopenhagen dala, sortzen diren gauza guzti horiek garrantzi bat dutela, momentu bat esplikatzen dutela, gizarte bat esplikatzen dutela, bai instituzioen aldetik edo bai norbanako baten ikuspegitik, pertsona bat bere etxean kartulina bat hartu eta bere mezua botatzen duenean hor zerbait esaten du, Orduan nahi gustatzen zaitu hemendik bukatzen denean, hau zabaltzeko aukera dagoela eta gizarte mugimenduek ikusten dutela zabaltzearen inportantzia hori, Eta beraien nahia positiboa baldin bada, ikusi ezagun nola proiektu hau garatzen joango dela hemendik etorkizunera. Nik horrekin bakarrik bastante pozik gelditzen naiz, ze gure helburua ez da bakarrik 3 hilabetetako gauza bat sortzea, baizik eta hemendik aurrera gauza zabaltzea, honera sartzen da jendeak ikustea
zerbait sortzen danean, mezu bat kaleratzen danean, nunbaiten gelditzen dela eta iritsi behar zaionari iritsiko zaiola, ez? Orduan, bueno, nik polita iruditzen zait, erakusketa desberdin bat, ni gustora gelditu naiz. Bueno, ni asko egia esan da, aipatu dituzu gauza asko, hola, nik esan nahiko nuke nolabait omenaldi bat dela ere, ez? Zeren horratzean eta hola, kartoi hauek hemen karri arte, hauek ziren jende arrunta, manifestazio batera jundela, erakundetan egon direnak gauzak sortzen, diskurtsoak, eztabaidatzen, ez dakiz, eta hor dago alegin ikaragarria, esfuerzo oso handia, eta esaten genuna, dira urte askok. Batzuk egon dira, egon diren 30 edo gehiago urteak hor egon dira ere, eta haietako batzuekin harremanean egon naiz. Eta, bueno, da, nolabait, nire ustez, jendea mobilizatzen ez bagara edo, akabo, eren ikusita dago, horratzean zenolako botereak dauden, batez ere enpresenak eta Pariseko goibilera hasi zenetik, haiek goibilera finantzatzen hasi zirela, hor haien interesak besten ziren, edo hau hemen ikatza daukagula, ni egon nintzen Katowiceko goibileran, eta hor batez ere zen, Katowicen ikatza ekoizten zela, ikatz hori ekoizten jarraitzeko helburua zeukaten, orduan, bai, hau da jende guzti horren, honen atzean, mugitzen ari den eta gauzak egiten ari diren haientzako omenaldi bat, Eta hemen daude Donostiko Fridays for Future, eta, bueno, bertako jende asko, edo Extinction Rebellion, haiek ere gauzak ekarri dituztela, edo, bueno, hola, Ekologistasen Akzioneko bizi, Baionakok, nahiko gertu daudela, hemendik hasi zen Parisera juntzen txirrinda martxa, hau da haiek Kopenhagera eraman zuten, eta hola, Kopenhagera doazela, hola pizkate presio egitera, hor dago jende arrunta askoren, alegina, eta nire ustez, hau da, erabat ere hori mentzea. Bai, oso modu, omenaldi bat bada, eta horrela ulertzen dugu baita ere, baina igual, baita ere fundaziotik eta gure etxetik, Kristinaria fundaziotik bai, hemenatzean dagoen jende guztiari, hemenatzean dagoen mugimendu guzti hori gure babesa eta gure indarra ere bai emateko aukera bada. Azkenean, behaik sortzen dituzten gauza guzti horiei balore bat ematen baldin badiogu, ondare hitza jartzen baldin badiogu gure esan dugu, zuena balio du eta zuena indarra dugu eta zuen atzean gaude, Orduan, hasieran igual mugimendu sozial txikiagoa zirena juten dira onditzen eta jendeak ikusten du nola beraien ahotsa entzunarazteko moduak badaudela, bai modu analogikoan edo modu digitalean baita ere. Bai, nire ustez hori, baliobide hauek erabiltzeko aukera izatea eta hori erakunde horiek edo pizkato jartzuna emateko da ikaragarria, Gero bai, esan behar dugu hori orain Glasgowekoa dela, hola hasi dugu solasaldia eta badago etxipen puntu hori edo, zeren hitz egiten nahi gea 30 urtetakoa, urtetako gauza batetaz eta bai, esaten dugu, eta jarraituko dugu gauzak biltzen eta noski perfektona izango zen gauzak oraintxe bertan, nahi dugun bezala konpontzea eta horako gehiagorik ez egitea, baina hori lehen esaten nuenez, Kiotoko zeratik protestatzen nahi ziren Greenpeace eta horrela jarraitzen dugu, Hor dago kamiseta bat, neska batena 1982 jaio zela. Eta juntzela ustez 2009ko goi-bilera batera, eta oso haserre esan ziren, aizue, daramat nik bizi naizen bizitza osoan
zuei entzuten egingo dezuela, eta ez dezuela ezer egiten, ez? Nahiko da ja, mesedez zerbait egin, ez? Eta, bueno, horri gaitzen badiogu, orain pasadiren beste urte guzti hauek ez esaten dezu, jo, baina hau ze... Eta nire ustez ere, erakusketa dator oso momentu egokian, zeren pandemia osoa pasadegu, eta pandemiakin, orain Glasgowen ospatuko den goi-bilera da iaz ospatu behar zela. Orduan, bai egon da olako utxune bat, ez honetaz, ez beste gauza askotaz, ez, larrialdi biziak direnak, ez degula ezer egin, ez, orduan, hori nolabait orain berriro berrindartu, ez, bai. Berrindartu behar dugu, eta nire ustez hau da oso aukera ederra. Zuk ustez etxipen puntu bat dagoela, gizarte mugimendu hauetan? Bai, azken finean mugimenduak oso jende desberdinek osatzen dute, eta batzuk esaten dizudanez, ni egon nintzen Australiako tipo batekin, 30 urteak daramazkila, eta esaten du, niko honetaz, hemen... Baina aldi berean da etxipena, baina amore ematen badegu, akabo, ez? Igual guzti hauek, euskarri guzti hauek biltzarena, igual energia txute txiki bat behintzat emateko aukera izan dezakela, ez? Bueno, azken finean da, hori, hemen ere jasotzen den bezala, ez? Azken 3 urtetan edo, hor gazte belaunaldi bat sortu da, edo etorri dira nahiko indartsu eta oso diskurtso potentekin ere, ez? Eta nire ustez, haiei ere lekua egin behar diegu, baina haiek ere behar dute guzti honetaz jabetu, eta... Oinarri bat, ez? Azkenean beraien ekintzen oinarri bat. Eta bai, haiek ere aurrera egin behar dute, orduan, beti esperantza... Mugimendu guztiak bezala, ez? Batzuen atzetik beste batzuk datoz, ez? Orduan, esperantza puntu bat, behintzat, egon badago, ez? Beti ez da galdu behar, ez? Esperantza... Hori da. Kopak bilerak urtero ospatuko dira, beti egongo dira gobernuak eta enpresak interes batzuekin, beti egongo dira gizarte mugimendua beste interes batzuekin, azkenean hor sortzen den guzti horrekin aurrera egin beharko dugu. Bai. Orduan, egingo diogu. Esperantza mantenduko dugu. Bai, guztiz.